Venga, bikain zoazte, bikain. Ea lekuko hori gora, venga, salto batzuk egingo ditugu. Bat, bi eta hiru eta salto, ados. Bat, bi eta hiru. Oso onak, berriro. Bat, bi eta hiru. Orain pizka bat zailagoa egingo dugu. Bat, bi eta hiru esaterakoan, makurtu eta gero salto, bale? Bat, bi eta hiru. Makurtu salto. Bat, bi eta hiru. Oso onak, oso onak. La jarrilla txokoa zuek, ezta? Vale, pasatu egin zait, sentitzen dut, Eskerrik asko, Venga, ánimo. Apa la jarrilla, venga, oso onak. Astiro joango gara, bai, furgoneta pixka eta astiroago joango delako, bai. Beraz, moteldu erritmoa, arnasa hartu, bai. Zandaldaketa egingo dugula, beraz, lasai. Ea atzeko baten bat harrapatzen gaituen, bai. Eta ongi etorria. Izan zaitezte. Oso ondo, ongi etorri. Venga, tipi-tapa. Tipi-tapa. Oso ondo, astiro, bale? Astiro, lasai. Ez dago guztizari. Venga, oso ondo. Tipi-tapa. Astiro, bai? Ez durbildu gehiagi, astiro. Deskantzatu pizka bat, bai? Deskantzatu pizka bat. Hartu arnasa. Beitu atzeko horiek harrapatzen gaituzte, oso ondo. Lasai. Artiniagan ere, euskararen alde. Artiniagan ere, euskararen alde. Oso ondo. Ea, deskantzatu duzue? Deskantzo gehiagorik ez da egongo, Venga, hemen gaude euskararen alde. Hemen gaude euskararen alde. Venga, oso ondo, abizarete, oso ondo. Horrela bai. Lasai, astiro, bai, gutxitartea. Eta astiro, orain oso astiro. Hemen ditugu Pepino eta Bego, bai, orain oso astiro. Lasai, ibiltzen joango gara. Pepino, Bego, Garabilla landetzeko aitona monak, bai. Eskerrik asko egiten duzuen guztiagatik. Euskarari egin dizkio zuen ekarpen guztiagatik. Garabilla landetzea, furgoneteroi usteagatik. Eskerrik asko, Pepino,
Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ona. Venga, ánimo. Lasai, jango duzuela furgoneta, lasai. Eta badirudi orain euri gutxi ari duela, ezta? Venga, oso ondo. Zuek, hainitzete una zen gurasoak izan zaitezkete? Bai, oso ondo. Venga, ánimo. Hemen gaude, euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Hemen gaude. Ánimo, bikain. Oso ondo. Oso ondo, hainitz berriro hemen aurrean. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ui, nik uste indar gabe geratzen ari zaretela, ez daituztet entzuten. Ea, berriro. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo, orain hobeto. Ea, gogoratu errail bakarretik joango garela, bale? Zedez. Luzatuko dugu piztu korrika eta listo, bai? Venga, primeran. Venga, disfrutatu azken metro hauetaz, venga, disfrutatu. Hemen gaude, euskararen alde. Hemen gaude, euskararen alde. Ea, lekuko aldaketa izango dugu hemen. Aupa, lekukoa. Aupa, gure jantenoko gaztetxo guztiak eta herri osoa. Venga janteno, animo zuek. Ea nola oiukatzen duzuen, bale? Venga, ba, janteno. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Joe, ze ondo, venga, estiro, lasai. Venga, oso ondo. Venga, jarraitu, primeran. Venga, oso ondo. Ezinekin ez egina. Animo zuek, aupa. Eskerrik asko. Venga, ánimo. Hemen gaude, euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Primeran egiten ari zarete. Ea, salto batzuk egingo ditugu, bale? Nik zenbatuko dut, 1, 2, 3, eta 3. eta gero, salto erraldo jamango dugu danok gora, bale? Ea, entzaio bat egingo dugu. 1, 2, eta 3. Bale, baina orain, gorago nahi dut salto hori, bale? 1, 2, eta 3. Oso ondo, 1, 2, eta 3. Oso ondo, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Eta orain, bai, espiderela belek hartu du lekukoa. Ezina ekin ez egina, elkarteak, mesedez. Errail bakarrean egingo dugu korrika, bale? Beraz, luzatuko dugu korrika, baina errail bakarrean sartuko gara, bale? Eta lekukoa lehenengo, bai? Lekuko lehenengo, eta gero beste dana. Oso ondo.
gaurko ekarpen hau, eta gizarteari egiten diozuen ekarpenagatik, eskerrik asko, bihotz-bihotzez. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo, oso ondo. Orain aldapa gora pixka bat, bai? Gaztiro lasai, bai? Lekuko lehenengo, bale? Neskamutilak sartu zaitezte errein bakarrean eta lekukoaren atzean, mesedez, bale? Orden pixka bat jarriko dugu, bai? Venga, oso ondo, bikain, bikain. Ea, lekukoaren atzean, mesedez, lekukoaren atzetik joango gara denok. Venga, oso ondo, oso ondo. Ea, naiz eta aldapa gora joan, entzun gaitzatela Euskal Herri osotik eta baita mundu osotik ere, bai? Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Oso ondo. Ja, lekuko hori erdira. Venga, lotza gabe, oso ondo. Horrela. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Venga, ánimo. Aldaparekin, ánimo. Lausotekin data, venga. Venga, espidera be, laupa hor, lekukoaren albora, oso ondo. Bikain, bikain ari zarete, bikain. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Nik badakit aldapa gora gaudela eta arrazestuka zabiltzatela. Ez zaituztet entzuten. Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo, venga, ánimo. Ea, lekukoaren atzetik, bale? Lekuko hau txiko dugu lehenengo, berak jarriko du erritmoa, bai? Venga, bikain, bikain ari zarete. Hemen gaude, euskararen alde, hemen gaude. Hemen gaude. Hemen gaude. Oso ondo, oso ondo. Venga, ánimo, ánimo. Aldapa gutxi geratzen zaizu eta disfrutatu azkenengo metro hauek, disfrutatu. Oso ondo ari zarete, oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo, Abel. Lasai, lasai. Ea, lekuko aldaketa hemen. Aupa. Aupa, Iraia. Lasai, bai, lasai, lasai. Aldapa gora goaz, lasai. Lasaitasunez hartu, Iraia. Adi grafikek hartu du lekukoa orain. Ea, mesedez, lekukoaren atzean, bai? Haiek markatuko dute ritmoa. Beraz, mundu guztia lekukoaren atzean, bale? Primeran ari zarete. Baina haiek markatuko dute ritmoa, venga, oso ondo. Ea, lekukoa gora hori bai, lekukoa gora, oso ondo. Eta tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Venga, oso ondo, gozatu, gozatu momentuaz, venga, ánimo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Oso ondo, oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. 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 Hemen gaude.
Lasaitasunez. Oso ondo. Artearen legea ez da zertan gure Hemen gaude, euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Oso ondo. Astiro, lasai, ez daukagu prisarik, astiro. Ai, lekukoaren atzetik mundu guztia, bale? Mesedez, lehenengo lekukoa eta gero beste dana. Primeran egiten ari zarete, oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo. Kontuz lokarriak aske dituzula, lekukoak eramaten duena lokarriak aske ditu bai? Bai, astiro. Eta lekuko aldaketa izan dugu. Menagaraiko emakume taldeak hartu du lekukoa. Ez, barkatu. Barkatu. Oso ondo, eskerrik asko irrintzi horrengatik. ez dute errudunik bilatzen ez da mendekurik ere Eta orain bai. aitan biziko dira bat Orain bai menagaraiko emakumeen taldea. Orain bai, sentitzen dut. Venga, oso ondo, animo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ea, danok lekukoaren atzean mesedez, eta entzuna zaituztet oze. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo. Ea, hortze zoaztenak mesedez, sartu barruran, eta ez aurreratu lekukoa, bale? Venga, oso ondo. Hemen gaude. Hemen gaude. Ui, zuek indar berriturik sartu zarete, nabaritzen da. Baina lasai, astiro, Guzti hauek aldapaigo dutela eta lasaitasuna behar dute, bai? Nekaturik daude. Beraz, lasai tartea utzi, bai? Furgoneta eta zuen artean. Oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Iep, apa zuek. Oso ondo. Lekukoaren atzean, bai? Ekuadrilla, lekukoaren atzean, mesedez, venga, oso ondo. Hauei, lasai. Ez azerretu, lasai. zerbait esan nahi du ez dakila isiltzen Hemen gaude. Ea, lekuko hori gora ez dugu ikusten eta, oso ondo. Hemen gaude. Oso ondo. Mikai. Venga, animo aldaparekin, Luze, aldapa luze, Bai, está, venga, opa. Oso ondo egiten ari zarete, oso ondo. Ea lekuko hori gora, ez dugu lekusten, oso ondo, primera. Venga, oso ondo egiten ari zarete, bikote, oso ondo, animo. Gozatu, lekukoaz, gozatu. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo.
tipi tapa. Orain bai. Oso ondo. Ea, saltotxo batzuk egingo ditugu. 1, 2 eta 3 eta salto. 1, 2 eta 3. Ez zait gustatu. Oso salto gutxe egin duzue. 1, 2 eta 3. Hobeto. 1, 2 eta 3. Tipi tapa. Tipi tapa. Ea, lekuko hori aurrera lekukoa. Hemen gaude. Euskararen alde. Tipi tapa. Berriro indarri gabe geratu zaretela esango nuke. Ea, tipi tapa. Tipi tapa. Hemen berriro zoro hauek, elkartu zaizkigu. Tipi tapa. Tipi tapa. Hemen gaude. Oso ondo padrilla. Euripean ere, euskararen alde. Euripean ere. Bikai. Venga, Cristian, disfrutatu, azken metro hauetaz disfrutatu. Lasai, astiro. Eta hemen, Urduñako udalaren lekuko hartzea, opa Matzalen, opa Irune. Venga, tipi tapa. Tipi tapa. Oso ondo, lasai astiro bai. Lekukoaren atzetik, bale? Eta zaiatu zartzen errail bakar batean, bale? Mesedez? Venga, primeran. Ea, mundu osotik entzun gaitzatela, bale? Eta Euskal Herri osotik. Tipi tapa. Tipi tapa. Oso ondo. Ea, lekukoaren atzetik, bale? Mesedez, lekukoaren atzetik. Ea, venga, txanda pasa. Ea, Urduñako jende hori. Venga, gozatu, lekukoaz, Maialen beina, topazue, ganimo. Tipi tapa. Hemen gaude. Oso ondo gozatu. Tipi tapa. Nik uste dut hor geratzen ari naizela, ez zaituztet entzuten. Tipi tapa. Astiro, lasai, lekuko aldaketarekin, lekuko hartze berri honekin. Urduñako eskolako umeak, irakasleak, gurasoak, danak ditugu hemen elkarrekin. Venga, Urduñako jende hori. Oso ondo, venga. Venga, Laia, venga, Maiur, lekuko hori gora. Tipi tapa. Tipi
osotik. Urduñako jendeari entzun behar gaituzten mundu osotik. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Urduñako hauek potente etorri dira, Gogotxo etorri dira, Venga, bikain, kuadrilla bikain. Ea, lekuko hori gora, mesedez. Elaia Maiur. Venga, salto batzuk egingo ditugu, bale? Niku iru, zenbatzerakoan, danak gora, eskuak gora, ipurdiak gora, bale? Ea, 1, 2 eta 3. Salto handiagoak nahi ditut, bale? 1, 2 eta 3. Hori bai, hobeto. 1, 2 eta 3. 1, 2 eta 3. Ikain. Ezer berrikez, ez zeu gelditu nahi ta muitzestan gerrikez. Fuera tabudanak dantzatokitatik negua ta udata gutanak probatzen bitatik. Ea, orain entzun, bale? Zuetako batek, korrikalariren batek, telefonoa galdu du, bale? Mugikorra galdu du. Beraz, mesedez, konprobatu mugikorra duzuen edo ez, eta falta zaionari atzeko furgonetan dago, bale? Atzeko furgonetak hartu duzuen mugikorra, bale? Venga, bikain! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Oso ondo! Venga, disfrutatu azken metroetaz! Ea, lekuko aldaketa! Lekuko aldaketa izan dugu hemen! Eta, etzaurreneko ikastola! Eta ege! Alkarrekin ditugu! Ea, etzaurren! Entzun gaitzatela, bai? Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Hori bai! Mesez, frontalak itzali, bai? Frontalak piztuta aramozuenok, mesez itzali, bai? Jende asko zaudete bapatean frontalarekin. Venga, mil esker. Bai, edo kendu, edo itzali, edo... Ea, venga, lekuko hori, aurrera, aurrera! Venga, etzaurreneko ikastola! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Oso ondo neskamotilak, primeran, eskerrik asko! Disfrutatu, disfrutatu lekukoaz! Eta begiratu aurrera. Faltsu bat izan dugula maite. Mesedez, sartu zaitezte errei bakar batean, bai? Luzatuko dugu korrika eta sartuko gara danok errei batean. Eta frontalak itzali, bai? Mesedez? Segurtasunagatik, bai? Segurtasunagatik danok errei bakarrean. Venga, lekuko hori gora, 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 eta tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Ez daituztet entzuten, galdu duzue indarra. Neska, galdu duzu indarra. Ez, ba orduan, ea nola jukatzen duzuen. Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Orain bai, neskamotilak, orain bai! Venga, animaldapa gora, lekuko hori gora! Ez ahaztu lekukoa, disfrutatu lekukoaz! Bezamestuko dut kalean topatu. Tonako hau jukatuko dizudala. Begitara begira. Ea, lekuko hori aurrera, aurrera! Lekukanpo gaudela ezaiguzu. Ea, lekukoa! Hortze dugu, oso ondo! Venga, mutil primeran! Lekukanpo gaudela. Tipi tapa, tipi tapa! Eta hori izan dugu! Lekuko aldaketa!
ditugu hemen. Venga, gozatu lekukoaz, eta ea zerako indarrak ekarri dituzuen. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ozondo. Venga, animo, aldapa gora honetan. Poliki, poliki. Gozatu bai, gozatu lekukoaz. Ea gogoratu errei bakar batetik joango garela bai. Hortze zaudetenok mesedez sartu barrura. Ea lekukoaren atzetik mesedez ez zaitezte gora etorri. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ez zaituztet entzuten. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hemen gaude, euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Ozondo kuadrilla, bikain. Pausu berdinak errepide zuzen honetan. Eta lekuko aldaketa izan dugu. Haizearen norabidean puntu bati begira gatzen dugu ingurua eta bertan dauden kolor. Baina berdinak zaret ezta? Baina bide Bai, bai, bai. dira aukera berriak, dira aukera berriak. Lena jara eta oraino kondo. Gutxi gora bera. Ea, aurreratu, alderantziz, alderantziz. Apa lekuko hori gora, jartzaitez erdian, lotza barik. Venga, animo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Lastantzen nau orain aldetara begira Tipi-tapa, tipi-tapa. bertan dauden koloreak nire bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ea, mesedez, lekuko aurreratu eta beste danak atzera, bai? Aukera berriak. Ea, eta beste ohar bat, bale? Besteren batek berriro edo telefonoa galdu dute. Bi telefono daude atzeko furgonetan, bale? Begiratu ea mugikorra daukazuen edo galdu duzuen. Galdu, baldin baduzue, atzeko furgonetan hartu, bai? Atzeko furgonetak dauka, bai? Venga, oso ondo, lekuko aldaketa dator, ezta? Margotuko ditugu kolore berriak Ea, lekuko aldaketa, jar zaitezte erdian, mesedez. Eta primera. batera atea. Zuek aiarako udala zarete, ez. Are espalditzako administrazioa batzordea, ezta? Eran ez, A ber, berdinak zarete. Bai, barkatu, berdinak zarete. Bai. Venga, ánimo, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hemen ere. Hemen ere. Hemen ere. Ea, mesedez, lekukoaren atzetik joango gara, bai? Eta errail bakar batean, bai? Venga, primeran. Ea, mutilak, lekukoaren atzetik eta errail bakar batean, bale? Venga, primeran. Ea, dantzapur bat abestenekin, bai? Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Bikain. Eskutik eskura hori ere bagara. Zorgin baten azken kanta itoizko kaletan.
Xetarra muren herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten. Venga, primeran, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Maren egaldia lumadi berria. Ea, bestuko dugu pizkat. Korrika! Irrintzi zarra da gaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan. Ea, venga, tiroz ondo orain bai. Komila katxola, Lekuko hartzea izan dugu. hor da gure gogoa. Eta ea asmatzen dudan, ze azkenengo bolada honetan ez dut asmatzen. Aiarako udala zarete. Saretuz Ongi! hartzai gazte. Ea, lekukoaren atzetik bai, eta errail bakar batean sartuko gara, bale? Mesedez, zuen segurtasunagatik. Frontalak itzali, linternak itzali, errail bakar batera sartu, lekuko aurrera, eta tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Korrika! Maren egaldia lumadi berria. Korrika! Irrintzi zarra da gaztetan, gailur berrietan. Lau buru Venga, bikain! Gozatu lekukoaz! euskara gara, Hemen gaude! Hemen gaude! nola bezala. Hemen gaude! Zun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Ea mundu guztia lekukoaren atzetik, mesedez! Korrika! Maren egaldia lumadi berria. Korrika! Irrintzi zarra da gaztetan. Ea lekukoaren atzetik, tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Arespalditzan ere euskararen alde! Arespalditzan ere euskararen alde! Arespalditzan ere! Arespalditzako hauek ez daukat indarrik ala! Arespalditzan ere! Arespalditzan ere! Arespalditzan ere! Arespalditzan euskara gara! Arespalditzan euskara gara! Arespalditzan! Venga, oso ondo, bikain, hau pasue! Gora lekuko hori, gora! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Arespalditzan ere! Arespalditzan ere! Ea, lekuko aldaketa hori! Arespalditzako administrazio batzordea! Venga! Ea, entzun gaitzatela, bai? Zuen oiuak entzun nahi ditut! Arespalditzan ere! Arespalditzan ere! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Oso ondo, bikain! Euripean ere, euskararen alde, euripean ere!
langile guztiei batez ere orain borrokan zaudeten guzti hoiei, gauden guzti hoiei, haupa zuek, gora langileriaren borroka. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Venga, oso ondo, animo Madalen, venga Naroa, hori, lekuko hori gora. Haupai, gozatu. Venga, animo, animo, hemen gaude. Hemen gaude. Hemen gaude. Ez zaituzte eta pena zentzuten. Indarri gabe geratu zarete? Hemen gaude. Hemen gaude. Venga, animo, animo. Eta orain bai. Hemen ditugu Intzoriako tubazoko langileak. Ez. Eta opa zuek gure animorik beroenak. Zalo bero bat zuentzat, eskerrik asko ere. Euskara babesteagatik, korrika babesteagatik, AEK babesteagatik. Eskerrik asko zuei. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Aiaraldean lan eta bizi nahi dugulako. Haupa zuek, tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Venga, kuadrilla, bikain egiten ari zarete. Hemen gaude euskararen alde. Hemen gaude euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Ea, mesedez, lekukoaren atzetik joango gara, bale? Lekuko aurrean, erdian. Zuen momentua da, gozatu momentu honetaz, bai? Galera, zerik ez. Venga, animo, opa zuek. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Ea, gozatu lekukoa, oso ondo. Lasai, lasai, astiro, ez daukagu presarik, bai? Lasai. Haupa, tuborren uniozeko langile, familia, guztiontzat, animo. Ea, mesez, lekukoa ez aurreratu, lekukoa erdira, eta hemen, tuborre uniozeko labeko langileak hartu dute lekukoa. Mesedez, lekuko aurrera, zuek danok atzera. Eta orain gurekin lekuko eskutan tuborre uniozeko labeko langileak ditugu,
Oso ondo, animo, opa zuek! Aiaraldean, lan bizita ikasi nahi dugulako! Aiago ba, lekukoa gora, tiro, lasai, lasai! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Oso ondo, animo, animo! Venga, oso ondo, animo! Aldapa gora, hortzak ez dutu pixka! Astiro, lasai, lasai! Venga, animo, animo! Tipitapa, tipitapa! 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 Apa zuek oso onak! Ea, jar zaitez erdian lekukoarekin, lotzarik gabe, oso ondo, oso ondo! Primera! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Langile borrokalariak, eskerrik asko, eskerrik asko! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Oso ondo! Lasai, bai, lasai! Furgoneta eta lekukoaren artean tartetxo bat utzi, bai? Oso ondo! Hemen gaude! Hemen gaude! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Oso ondo, oso ondo! Hori, hori, hori! Lekuko hori gora! Ea, mundu osotik entzun gaitzatela, bai? Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Venga, oso ondo, oso ondo! Venga, animo aldapatzuarekin, lasai! Oso ondo, oso ondo! Eta hemen lekuko aldaketa izan du! Mendiko lagunakek hartu du lekukoa! Venga, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Venga, primeran egiten ari zineten aldapa gora!
tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Orain bai, asko zobeto, primera. Venga, ánimo, ánimo. Zainbero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia. Lasai, lasai, bai, lasai. Utzi tartea, bai, furgoneta eta lekukoaren artean, utzi tartea. Zue guztiok lekukoaren atzean, horrela, horrela. Hortze, lekukara malea aurrera. Eta gora, gora lekukoa. Venga, mendiko lagunak, eskerrik asko, oso ondari zarete. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Ez zaituztet entzuten. Hemen gaude. Euskararen alde. Hemen gaude. Oso ondo, oso ondo. Lasai, lasai, bai, lasai. Oso ondo goaz. Venga, primera, baina lasai, estilo, bai. Venga, primeran goaz. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Venga, animo aldaparekin. Animo, animo. Oso ondo zoazteta. Hori esango dut, aurpegi batzuk aspalditik ikusten ditut, Nor dator hartzinegatik? Ostra, badara mazue demora. Santa Kolomatik edo hartzineagatik. Bueno, baina bada, bada. Haupa zuek. Inundik inoragoaz, inungo tarrak, Tipi tapa. Euskaldun bihurtzen. Indarra galdu dituzue. Utzi dituzue hor kaldapan. Ea. Tipi tapa. Tipi tapa, Ea lekuko hori gora lekukoa, gora. Lasai, baina furgonetan igo gabe, bai? Baina lekukoa gora. Astiro, lekuko pasa. Zanda, lekuko aldaketa.